Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Kaixo Amets, arratsaldeon zer moduz? Arratsaldeon egoitzen moza bezu. Ondo, konturatu zazetela esan, bueno Amets. Gauzaiek ez dira kontatu bihar. Osea, Aizu, oain jendea fijatuko da jamendik aurrera, esan dizun bueno. Aurreko guztietan esatela bueno, eta nien nintzen konturatzen, eta zuk esan zenian behin bukatuta. Konturatzen zea beti bueno esatezula. Eta esan, ostra, nintzen konturatzen eskerrik asko esateren. Olako gauzetan. Zeren askotan gertatzen da, kanpotik esaten ez bali badizute, ez zela gauzetaz konturatzen, eta eskertzekoa da esatea horrelako gauzak. Aurreko lagun batek esaten zian, jendeak ez duela elkarri esaten, adibidez, hortzartean daukazunean letxuga zati bat, jendeak ez duela besteari esaten lotxagatik. Eta ditzit dela, ez dakite basakiri bat hori egitea. Ez esatea jendeari, adibidez, hortzen artean dagazula letxuga zati bat. Zerratikan, jende guztia bil fijatzen letxuga zati horretan, eta ez daizu kaso egiten. Neri, bueno, hemen bian egota bat. Nire izabari pasa zitzaion behin ez ezagun batekin ikusten zitzaiola ingelesez esaten dena butt crack. El txetxoa. Apple toe bai, baina. El txetxoa. Osea, Apple ez, Bat, camel toe. ipurdia, crack. Vale. Orduan, etxetxo ikusten zitzaiola, eta nire izaba juntzen ez ezagun baten gana, eta izan zen, enaiz goatzen mila pixkat esageratua zen. Eta tipak en plan, pues lagunekin tala, eta nola ez dit inorrek esan, oain arte. Eta Ba, igual ez horren lagunak. Eta larun batean pasa zitzaidan. Zuri? Bai, Zer? nire nagusi batekin ez dut esango, ze kategoria zeukan, baina iritsi zen eta zituen hortzak arroxak, Espainietako arroxak jarri zuen, eta izan zen urrutu nintzen behan eta egia esan, enun disimula hondirik izan, baina, bueno, uste dut, iritsi zenean mundu guztia enteratu zena. Ez da berrezkoa disimula izatea olako esotan, da esan eta listo. Eta Ya ya está. Jende guzti horren aurrean agerin gatzen zea, baina hortikan aurrako jende guztien aurrean ez, porque ya ez, nola daite, hori konpondua edo ez, hori ja ez dago. Zerdatzen. Gustatzen zait, esatea bintzat. Bueno, zer moduz azken bihasetan, ondo? Ja, esan du, bueno. Bai, esan du, bueno. Zer moduz azken bihasetan, ondo, Metx? Mozabitza bizitzan, ondo? Bueno, ero moduan, Bai? pixka bat. Zergatik? Ez izango gurasoren bategatik. Hau esan behar dut, eski igual azkenian bialiko nauten. Ez. Ez dakit zen puntan sartuko nahi zen, bai. ezka. Bueno, bai, irakaskuntzaren alderdi txarrak, horrutziko dugu. Bai, ez. Bai. Gauzatxoak. Eta esango dut ere, ikasleak orokorrian ez direla arazo larriena normalian. Ez. Ya está. Ezkuntzapea da, eta gero ja Ya horko está. agente guztiek. Bueno, ba, ni esango dizut, karo, galdetuko dine burari, eta zu zer moduz egoitz? Zer moduz abiltza, ondo? Motelago Bueno, egoitz. hitz egiten hasten zarenean, eta tarte hauzen didazunean, gauzak Ados, esateko, agian ados. nik galdetuko dizut zuri. Hortaz, banoa, zer moduz hau egoitz? Bueno, ani, azken asteetan nabil, hain justu gorko kartaren energiarekin bueltaka. Aha. Gero kontatuko dugun mitoarekin lotuta. Eta Vale. zerratikan zeren usten dut, bueno, banabilela azken hilabetetan sartuta hola, garren urteko edo oitarren hamarkadako krisi konstante honetan, Mhm. ez den, ez da aterako zen. Bueno, Ja, ez, a ber, simas, drama kenduta, baina bai, da, como zalantzaren lurralde ultramaravilloso honetan dela, terriblea egiten. Eta bai, nago karta honekin, de hecho, saioa presatzen gondela, neu pentsatzen, ostia, behin pentsatu esate alderantzi zen, nola karta bakoitza etortzen zijoan einean, karta hori transitatzen ebilen, eta ez duen esan, eta horren esan ingoet, eske transitatzen ditu karta horiek, da increíble. Pero increíble, Amets. sinkronizada, Bai, ez dakit, igual programa hau itiari utzi barko neko, porque da increíble, serio. Eta bai, ontan Baina- nabil, justiziaren karta nago. Vale. Hamaikagarren arkanon. Increíble hori txarra da edo? Ostia, pues segunda karta zein den, eta segunda ze gauzarekin lotzen den, pues igual ez da oso ona. Claro, ez dakit. Bueno, diot karta guztia daukata alde hon bat, eta bere alderantzizko formata. Igual hori da sontoa, ni alderantzizko formetan nabiela guztiak transitatzen. ¿Qué te parece? Ba, galdera egin beharko zenioke zure buruari zergatik den alderantziz. Edo igual tiradatxo bat egin. Bai, hemen zuzenean ingo Ingo dugu? Igual, gaur ez, igual horrengo batean bai. In a future 5 years from now, I'm 120 pounds, and I never get hungover because I will be the picture of discipline. Azkenean, eserizara eta hitz egiten hasi zarete. Ez dakizu nondik hasi, baina badakizu behin hitz egiten hasita, buruan duzunaren aria galtzen hasiko zarela. Zeren gu aurrean dugunaren produktu ere bagara. Eta solasak barneko mekanismoak pizten eta mugitzen dizkizu. Nabaritzen dituzu murruak altxatzen eta marea emozionala behera egiten.
Nabaritzen dituzu ariak josten eta zure neurrira egindako urrezko etxea sortzen. Gudaroste bateko hilotzak ikusten dituzu urrezko etxearen kanpoaldean, baina... Eten, norena da guda hori? Hain bere bizikoa da guda hori? Hain egiturazkoa zure bizitzan? Hain zaila airezko murru hori gainditzen? Eta zuk? Zer da zuk nahi duzuna? Eta xeri, zaren bezala, altxatzea erabaki duzu. Eta altxatzaren bezala, etxea deseginda. I never lose my wallet because I will be the picture of discipline, never fucking up anything, and I'll be a good defensive drive. Bueno. How I imagined that I would be that person now. Bueno, orduan karta honi sarrera emateko eta testutxo hau bezain hobea ez dagoen bezala, uste dut ere Amanda Palmerren kanta oso interesgarria dela, kanta honetan Dano masa besti hau. Oso bere bizitzaren inguruan hausnartzen du, ez? Bere buruan nola etorkizunean iritsiko den pertsona perfektua izatera, eta adibidez berdina jartzen ditu, ez nola gaur egun nago nahin estresatua eta heldu naizenean iritsiko naiz izatera hau, eta iritsiko naiz beste izatera, eta bukatzen du, ez? Azkeneko estrofan edo, ezagik nola ditzen dien, kanten zatiak egia esan. Estrofak. Bai. Azken estrofan bukatzen du esaten, ez? Azkenian bizitza pasatzen nahi zaiola inoiz, ez? Iritsiko ezen horretan pentsatzen, eta igual hausnartu behar dula, ez? Ez dela igual hain interesgarria buruan daukan guzti hori benetan ez bada hasi egiten, eta nola oraintxe bertan nagon tokian, ez? Egon nahi dudala edo horren inguruko hausnarketa. Eta pixkat hori da justiziak ekartzen diguna, ez? Hain zuzen ere karta hau, bueno, itzengo dugu, ez? Erdian dago gure ikuspuntutik, eta erdian dago hausnarketarako eta ekintzarako intentzioa edo konpromisoa hartzen duen karta bat delako, eta niretzako taroteko kartako junena da, edo simbolikoki ere esan nahi oso handia dauka justiziak. Guziz banator zurekin. Eta etxo, guziz banator zuke eman zinulako nire buruan justiziaren arkano honi. Daukan esan nahia, eta gero itzengo dugun baten mitoa ez da bar, baina batez ere beti horrekin lotzen dut. Eta gaina, da galdera bat bastantetan egiten dutena. Osea, bueno, justiziaren ikuspe eta guzti hori oso presente uste daukagula guztiok, jendartera laketan ibiltzen garen einean, uste dut, justiziaren kontzeptua bera oso presente daukagun zerbait dela, baina baita ere justizia norekiko, ez da beti da kanpora begirako horri begire ezaten den justizia bat, eta ezen beste barrura begirako ari dena, ez? Gaurko saioan bi helduko diegun nolabait, eta uste dut gero elkarrezetan gehiago kanpora begirakoari egingo diegula referentzia, baina barrura begirakoari ere jarriko gea. Bale, amets, nolako da gaurko irudia ikusten ez dagoenarentzat? Bueno, karta honek bi zutabe ditu atzean. Hemen aipatu behar dugu badagoela lotura bat, eta hain zuzen ere leheno karta hau 9. karta zen, Marsellako Barajan. Orduan badago lotura zuzen bat Amandre Gorenarekin, ditu bi zutabe alde bakoitzean, oial bat dauka atzekaldea estaltzen, oial gorri bat, eta erdian ikusi dezakegu emakumezkoa den pertsonaia bat, naiz eta androginoa izan, kasu honetan bai androginoa. Bai? Bai, ezpata bat dauka zuzen, adierazten pixkat determinazioa eta egia, gogoratu tartean ezpatak zuzen daudenean objektibitatea edo ez, ekintza puruak edo benetan inpartzialak adierazten dituztela, eta beste eskuan balantza bat dauka, bere trajea gorria da, eta ikusi dezakeguna da eserita dagola enperadorea bezala, hemen ere lotura bat ingo dugu. Aratzeko irudia jarri. 11. karta da, eta orduan 11. karta den bezala, hain zuzen ere, 4. azpian dago bai, 2. errenkadan izango litzateke enperadorearekin lotura egiten duena gure iritziz. Ikusten dugu antzekotasun handia daudela, biek daukate arropa gorria, biek dute zementuzko eserleku bat ezena atsegina, nolabait esateko, baina justiziak baduena da enperadorea gobernatzen ari den bezala, justiziak ekintzarako autu bat daukate, ikusi dezakegu bere oin txikian, bai, hemen ibiltzeko prest dagoela bezala, bai, bere intentzio dela kanpora ateratzea, orduan ekintzarekin oso lotua dagoen karta. Gero kolorearekin eta esaten da, ez kolorea badutelako simbolismoa, eta justo oin horretan omen dago como egiaren eta justiziaren como balioaren kontu hori, ez? Osea, itxutasun bat, gero igual zugitzen guzu baita ez da itxua.
justizia eta esadote simbolikoan pues, txuria dela oin hori pues, ekintza hori delako inpartziala eta parekidea. Bai, Ez? Horrekin kontzientea, lotutako zerbait. bai, Ah, izan. gardena. Bai. Orduan, Antzekotasunak beste kartekin? bai, favorez. Vale, orduan, antzekotasun asko daude beste kartekin, eta ja, esan genuen bezala, bigarren errenkadan lotura gehiago ikusten ditugu, eta nire ustez oso konplexua dira, hemendik ezakit bukaera arte, bino, nik justo oain datozkigun kartak lotura, nire ustez asko arilkatzen dira beste karten esanaiekin. Eta karta honek, esan dugun bezala, alde batetik du lotura bai enperadorearekin, bai Amandregorenarekin, baina baita aztiarekin ere bai, aztiaren determinazioa ikusi dezakegu, aztiaren posizio bera du, bai, esku bat goraka eta bestea beraka, orduan badu ekintza egikaritzeko gaitasun hori, bai, eta ekintzarako gaitasun hori, baina baita ere badu lotura Amandregorenaren errezeptibitatearekin eta konstiente izatearekin, bai, jasotzearekin kanpotik datorrena. Enperadorearekin alderatu dugu, bai, enperadorearen azpian dago, eta badu ekintzarako eta determinaziorako asmoa, eta hauek izango lirateke pixka bat egiten ditu loturak, gero sakonduko dugu. Gero dago beste gauza, como, en plan, kuriositate txiki bat dela, baduka balantza bat ezkerreko eskuan, eta batzuk esatute balantza dagoela hain justu hankera pega eginda, zeren, eta orduan dagoela balantza hori trukatua. Hau da, irakurri dut interneten gauzak, dia, egia. Chat GPT galdetu du, nire ikaslek bezala. Joder, hostia, mentxe. Eta orduan, esaten dena da, serio ezin katxon hau da, teoria bat dagona, eta tarot irakurri askok, hola, irakurtzeut ere bai. Orduan, hor dagona da, ekintza, ekitatearen elementu hori, hau da, justizia egitea, baina ez da justizia gauza, pertsona guzti edo ekintza berak berdin baloratzearen begiratikan, baizik eta da, begira kritiko batetik begiratuta jendartea, eta ez, justizia on bat edo ez, justizia pareki bat lortu nahian gauzak ekitatearen elementu edo ekitatearen izaera horri eustea, hau da, desberdin jokatuko edo ez, desberdin balatuko ditu segun eta nondik handatorren ekintza hori edo pertsona horren ezagitzer ekintza ez. Orduan, truko horretan esaten da dagoela, como, begirada, justizia egitea ez da, hain zuzen denei berdin ematea, baizik eta da egitea helburu bat eta nolaiteko oreka bat, jendarte oreka bat sortuko duen zerbait egitea. Bai, ni hemen txuletara joko dut pixka bat, bino, hain zuzen ere, karta hau, eta orain txuleta bilatu behar dut, karta hau dago guk ezagutzen dugun justiziaren irudian oinarrituta bai, dela justizia sozialarekin zerrikusia duen balio bat, ez? Bino, kasu honetan, ez daukagu justizia soziala, baizik eta barnera begirako justizia, bai? Eta daukan ezpata, eskuan daukan ezpatak, hor dauka ez dualitatea horren esanaia dela bi aldeko, bai? Ezpata bat da, eta orduan aukera dauka tartean. Zergatik ez ditu begiak estaliak zuzen ere, egoitzek esan entzun aritik, konstientzia hau, barnera begira egiten den konstientzia hau, eta norberaren aututik egiten den konstientzia hau, ez da egiten itxutasunetik, baizik eta ingurua begiratzetik eta ulertzetik, ez inpartzialitatetik eta ez gardentasunetik ikustetik, bai, eta orduan zentzu horretan zinitu begiak estaliak zen. Ez dakit osongi esplikatu du. Bai, nahez irakurri dipua? Ez, berdin da, galduko ez dakat aukera denboguzian ikusteko orduan galduko nahi zitzetan, eta ez dut nahi. Bueno, sartuko eta zentzu horretan, barkatu, bino, enperadoreak, nahi dut esan, justiziak dauka gure ez barnera begirako justizia ariketa hori simbolizatzen du arketipikoki, badu ere justizia sozialaren elementu bat, eta badu ez ekilibrioaren elementu bat, baina... Zer? Baina? Baina, enperadoreak badu justiziaren esanaia handi bat ere, bai? Zentzu horretan, zurruntasun hori eta gauzak horrela dira, eta ez dugu inungo adaptazio egiten den pertsonaren arabera, eta bar, horiek gehiago zerrikusia dute enperadorearekin, eta ez horren beste justiziarekin. Horrengatikan, lotura handia dago eta daude bata bestearen azpian. Ados, sartuko gaia, ikusteten ez sartutza ezaguaretan, orduan ja, segiko du ezaguarekin, bale? Bale. Karta honek zer esaten digu edo, ez? Esan bezala, eta ametxeik ja esan du bezala, jakintzaz edo ezagutzaz hartzen dian erabaki justuekin dago lotuta, bai? Ekitateren ideia, aipatu dugu, baina, hemen esatea, eta ekartzea baitare, nabiliten sintesi txiki da, bale? Radio Robert Smith karta sortatiken aurrea 11. arkanua dela, eta horreiten diela reordenatu. Berez Marsellako arkanoetan da 8. Bederatzigarrena.
zortzigarna, zortzindar, bederatzigarna, hori da. Bai, hori da, bederatzigarna da, guk hor egin genuen ermita ba, eta horren 11. Egiten dugu justizia, baina Marseiako kartetan, karta sortan litzakez bederatzigarna. Eta hau dago lotuta, zeren da erdigunea, bai, zentralitate bat dauka, da biaren erdia, eta baitare lotzen delako simbolikoki librarekin, bai. Gero numerologian esatea 11. zenbakia dela arauaren transgresioaren karta. Eta hemen niri oso interesante dituzetena da, txinatar pentsamenduaren tradizioan 11. bidez zerulurraren bidea betetzen dela. Hau da, ziklo bat izten dela. Bai? 11 zenbakia zari, osa orain pixatarako arkanotikan. Eta nahi hemen, gauza batekin nola daite, bezaite buruak durundu india, konaita binde eta sontorrekin, eta orduan hordara jo naiz. Eta hasinez pentsatzen nola guk karreran, munduko tradizio desberdinen inguruko lanketa ingurunean, enduinen, hori ez, pentsatzen dut txinatarran inguruan, eta lantzen, konfuzio eta guzti hauek. Antropologia ikasten dugu itzek. Bai. Eta, horretzen zen nola txinatarren pentsamendu sistema oinarritzen zen gurea, oinarritzen balima da dualtasunean edo ez, bitartasunean benda berriro, gora, bera, gehiago, gutxiago, gizonen emakume eta guztiago. Txinatar pentsamenduan guztia batasunan inguruan pentsatzen dela. Eta batasun hori da zeruazpiko 10.000 seme-alabak. Bai, osea, kontzeptua behiena da zeruazpiko guztia dela bat. Eta orduan, horrekin pentsatzen eta jarri naiz, eta orduan, hasen ez investigatzen hori ze hostia zen, zeren ez nian apenas sartu. Eta orduan, egon ez bilatzen ia zertzen zer, bai? Eta orduan, hau ikuste dutena da, dituzten kontzeptu oso zentrala kulturan, eta bat da, zerua, bai? Eta behe deitziotetian. Eta zerua zentzu fisiko eta metafisikoan, bai? Eta hortikan sortzen dira moismoa, taoismoa eta konfuzionismoa, eta hori da batasunaren kontzeptua, bai? Gero, ulertzen da gobernatzen dela zeruazpiko guztian, eta honek ditzen zaio tiantxia. Bai? Beste kontzeptu bat dola, gaur hemen botatzetena, eta hor geratuko dena uinetan. Eta orduan, hemen dago kontzeptu interesante bat dela gobernatzearen inguruan eta pentsatzen gabiltza. Ahi daukate kontzeptu bat dela zeruko agindua, deitzen dutena Tianmin. Eta da botere bat zeinaren bidez norbetik disputatu zitzakeen gobernadoraren boterea. Dakizunez, hemen Europarre kulturan eta pentsamenduan, dela pentsamendu aristoteliko bat, dela pentsamendu judeokristau bat, dakizuen bezala hemen erregeek gobernatzen zuten eskubide jainkotiarragatik. Hau da zen derecho divino. Bai? Eta, hau da, boterea odolkidetasunean eta linajean oinarritzen da. Botere jainkotiarren, eta horrek botere mota absolutu eta nominala ematen du. Bai? Honen ingura esatea abizen batzuei lotuta egoten zela botere hori. Hau da, Borboi, ez, edo Austriarrak edo dena delakoak, ez? Eta esan nahi dena da, beste inork ez duela gobernatzeko eskubide jainkotiarra erregin hori ezpada. Egin kanbio, txinatarrek, dakizunez daude linajeak eta daude emperadoreak eta guztia, bez? Baina botera eskuratzeko eta izateko era, jainkotiarra da izatez, linajeen oinarritzen da ere bai eta patrilineala da. Zentzu hortan oso mendebaldarra da irudi. Baina ez da beti erekoa. Hau da, ez da zure odolean oinarritzen, ez da zure linajeen oinarritzen. Zergatik zeren badago kontzeptua hau dela Tianmin, zeruko aginduarena. Zeinak norbaitek zeruko agindua jaso duela esan dezake, edo zeinek, eta orduan disputatu dezake boterea. Eta horrek uste egiten dula kulturak izatea oso herrialde desberdinak. Eta deidaden oso desberdin izatea, baina kontzeptu hori da oso elementu interesantea. Eta orduan hori ez, hori karrenenun egin duten lio guztionekin, eta jo naizela txinaraino ikusten dut zen bezala. Hortaz, goatu, nun genduen, Rider Waite kartara sorta, 11. arkanoa da, justizia eta da, ez da izan. Bale, oen, voltatzea kartara, bai? Segitzen dugu. Kartaren esanai erokorra, bai? Indar kosmikoen oreka. Eta gero baitare karman ez zentzuek hartzen du. Eta karmak esan eduna... Aida, erlijio eta kultura guztiak nazten. Bai, karman ez zentzua en el sentido de ekintza batek, kausa batek efektu bat daukala. Bai, hori bai, kausa efektu harremana. Eta hori lekusten dago. Eta orduan, horrek nola baiteren baten gaitu, gure pentsatzera edo, guk aldatu dezakegula gure realitatea akzioen bidez. Eta akzio horiek zer gidatzen du. Ez? Vale. Eta hori litzak elementu interesantea. Karta oso interesgarria gain zuzen horrengatik, bai, ekintzarekin nortasuna sortzen bai du karta honek. Eta oso interesgarria da horrengatik dago erdian ere, bai. Hausnarketa batetik, eta horrengatik daukagu alde batetik Amandre Gorena, hausnarketa batetik eta kontzientzia batetik egiten duelako ekintza. Eta tarotak esaten duena, eta Polak esaten duena, da ezin dela benetako ekintza bat izan,
ariketa konstiente hori egin gabe. Benetako ekintza sortzen dela, zuk zure burua ezagutzen duzunean, ingurua ikusteko gaizeanean, eta hortik abiatzen dela bai ekintza esanguratsu bat. Eta gure iraganan, gure autuek egin baldin bagaituzte gu, orain hartzen ditugun autuek sortuko dute gure geroko gu, bai? Eta nola... Hori super interesantea, kontzeptu hori. Nola guk egiten dugunak erabaki batek determinatu dezaken nor naizen. Eta nik hemen Harry Potter aipatu behar dut. Referenteak. Harry Potter, ez JK Ez jorratu dugu. JK, bakigu norden eta kritikatu dugu. Harry Potterren spoiler alert, urte batzu pasadia. Bigarren liburuan, sekretuen ganberan, bueno... Udara hontan irakurri nuen, bakizu. Ez, Bai. ez da izango. Bai. Beste norbaitekin? Zurekin batea. Sekretuen ganbera irekitzen duenean, badago Harryren kezka oso handi bat dela txanoak, bai, selekzionatzen duen txanoak, jarri zuela Gryffindorren berak esan ziolako Gryffindorren jartzeko, baina berez potentziala bazuela Slytherinen neoteko. Eta denbora guztian hor dago zein den Slytherinen oinordekoa, eta nola Harry agian bai den Slytherinen oinordekoa, eta berez bere hortan, bere esentzia edo bere izaera maltzurra denez. Bukatzen du eskola salbatzen, eta bukatzen da, ez dena gertatzen da, eta Dumbledorekin daka hitzaldi bat, eta hau oso sekretuan gordeta zekan zerbait zen, etzulako onartu nahi ez, ezen onartzea benetan berez ni nire barruan gaiztoa naiz. Eta orduan Dumbledore esaten dinean, ni agian Slytherin naiz, Dumbledorek esaten diona da, Harry, gure ekintzak dira, eta ez horren beste gure gaitasunak edo gure bertuteak nor garen esaten dutenak. Eta uste dut karta hau, hain zuzen ere, hau dela, bai? Erabaki konstiente hori eta erabaki horrek sortuko du gure gua, gure etorkizuneko gua, bai? Ez da zerbait estankoa eta alda ezina dena. Lagrimita. Harry Potter oso sakona da. Bai, oso. Vale, eta bueno, honekin, uste ja ezaguarrien partea bukatu degula, ez? Bukatutzat emango dugu, bai? Bai, nik hemen igual pixkat, bai, nahikan zerbait binazu zaitea gila. Bueno, a ber, ni tiraukot eta igual Ariel lotzen zuertikan. Karta honek gurari edo gure nahi eta beldurrak batzearen inguruan hitz egiten dugu ere bai, eta hitz egiten dugu besteen desirak kontuan izatearen inguruan, hau da, konbidatzen gaitu besteen nahiak ere bai kontuan izatera, eta hemen sartzen da justizia daukan parte dialogikoa, ez, edo bestearekin harremanetan egoterena. Hau da, zu edo zein espazioan burbujaten sartuak ez du behar, ez ona, ez txarra, ez justizia, ez errez. Horregi dena sortzen da beste batekiko edo beste batzukiko harremanen, ez? Eta berriz ere, kausa-efektu harremana medio egiten dugunarekin kontuz aritzeko eskatzen dugu. Hau da, izateko gure ekintzen erantzule. Ez adigo inkontziente batzuk, ez? Osea, es como, eta justizia baita ere bada, ez? Lehen esan diazu, dela nolaite zure zure emozion eta zure hausnarketaren batasun hori, ez? Orduan hartzen zuen erabaki hori dela justua den. Bai, oreka elementua eta horretik daukagu balantza, oreka elementua dauka, eta da... Balantza trukatua. Balantza trukatua, baina oreka dauka. Eta oreka horrek esaten duna da zuzen ere ez, bai, berdin zaitez, sentitzen duzunaren eta arrazonamenduarena zure... Badaude karta batzuk oso politak ez, argia eta iluna, denak horren oreka ez, oreka horretatik hartzen den autu bat, da. Hori da. Eta gero, ja bukatzeko, ez dagoetan. Hau oso politia da. Bale, hau oso politia da. Zeren hau da, hasiera esan dizugun mitoaren kontua. Zuk hau, lehen hau kontatu ez zuna. Nik jarriko dut orain, zera Bito Baraja, ze hemen mito hau erabiltzen da, irudikatzeko. Nun? Hemen. Igual, ampliatu zakezu, ampliatu pixka. Baina borroso geldituko da. Ampliatu, Bueno, beste baina borrosoago ez. Bale, hori da. Hau da mitoa. Eta, hau da, esan dizugu, badako haula, referente bat, ametxe bat zaukan, eta jan niri transmititu zian dela Euge. YouTubeen jartze bali mezuetarot, eta Euge zaiz egia, ben? Bueno, Euge. Bueno, da, berak ditu nolaiteko metaforak eta adibide jartzitu karten inguruan bastante zehaztasun ematen diotenak, ez? Eta berak esaten du karta honen inguruan. Ez da justizia instituzioa zari hainbeste, ez? Tribunal eta zetabar. Eta horrek ere arketipo osatzen du. Ez, hau da, hortaz ere ari da, baina garrantzitsua da honela ikustea. Eta erabiltzen du hortarako jainko egiptiarraren mitoa, ez? Eta berak esaten du, da hiltzen garenean epaitzen gaituen jainkoa. Gure bihotza pixatu egiten du, eta bihotz horrek lumak baino gutxiago pixatzen badu, aurrera zoaz. Hauek ez daukat ere zeruaren kontzeptu, hau daukate paradisuarena, ez dakit beste mundu baten. Ez dakit osongi Egiptoko mitologia nolakoen, bino kontua da,
garrantzitsua da igual esatea, ez dela epaiketa Hori da. katolikotik egiten erruduntasuna eta Ez. horrela, baizik eta da, zuk, Ez. entre comillas, ez, urrengo pantailara segitzeko, Hori da. zure bihotzarekin bat egin behar duzula, eta Hori da. zure bihotzak arina izan behar duela. Eta bihotz horrek lumak baino gutxiago pixatzen badu, aurrera zoaz. Hau da, arintasun hori balin bakoazu, urrengo fasera zoaz, Hori da. ez? Trascenditzen segitzen duzu. Baina lumak baino gehiago pixatzen badu, mundura itzultzen zea, ez? Ba, zure trascendimendu bidea Badaukazulako segitzeko, zerbait, hori da, hobetzeko, lantzeko ikasteko. daukazu zerbait, hori da, egiteko, ez? Orduan, karo, beste aukera badakazu zerbait egiteko. Hau da, norbera, bere buruarekiko fidel izan bada, eta hori asumitzen badu, aurrera doa, ez? Zure ekintzen jabe izan batzea egin dezunean hori, eta ez beste 11.000 arrazoigatik egin baldin betuzu gauzak. Orduan, aurrera zoaz, eta pisutxu eta errudun, ez? Erantzule sentitzen baldin bazea, edo erabakik ez baldin baituzu hartu, konektatuta zure emozioak eta zure hausnarketak eta horrela ez baldin baduzu aurrera egin, ba atzera bidea egiten duzu, ez? Eta orduan, agian, hau sintetizatzeko edo. Galdera batekin agian errexoa ikusten da, ez? Eta galdera, eta uste denok egin dezaken galdera bat dela gure bizitzan. Une jakin guztietan egin behar nuena egin dut. Bai, karta deskribatzearen ikusten ez duten entzako, kausa zure abito barjako justizia karta, eta ikusten da pertsona bat detalle plano batean, ikusten da bere begia irikita, eta oso milimetrotara ezpata bat dauka, bi filo ditun ezpata bat, eta ezpata hori da balantzaren erdiko puntua. Eta hor dago luma bat aldi batean pexatzen, eta bestean utxik dago. Orduan, hemen ikusten da, ez, autoen garrantzia, eta nolabait esateko honek daukan ze konfiantzarekin egiten duzun autua bez, begia daukazu ezpatetik hain hurbil eta hala ere begiak irikita begiratzen duzu autu horri nolabait esateko. Hori da, bale, kartena, bai. Bai. Horren da superpolitia karta hau. Bale, orduan amets, kartaren sintesi bat, ingo dugu, como, ez, azken mito honi helduta, bale? Bale, nik esango nuke laburpen bezala, hau dela 40 aldiko krisia, ez? Ba, jendeak askotan Bale, esaten da, zure bizitza aurrera doa, batian momentu batien esaten zu, ostra, eta detortzen zaizu ez, egiten nahi duenan nire bizitzarekin, orduan, 30 izan daiteke, Bai, bada. bino, hau da, modu laburrena. De hecho, agian da, 40 urteekin hasi edo 30 urteekin hasi eta bizitza osoan zehar, ez, lagundezun galdera konstante bat. Bai. Hau da ginetena edo ez. Zeren, zauden borazti nekatuta bizitzeaz, ez? Nekatutak gaude, orokorrean, ez? Denbora Bai. guztian. Gehiegi. Hortaz, sintesian, karta hau agertzen danean, noski, justizia material eta soziala hitz egiten digu, noski, baina batez ere justizia internoa hitz egiten digu, bestera batera esan da, gure buruarekiko erantzulak garen galdetzen du. Eta galderatxo batzuk hemen interesanteak izan daitezkela. Hau da bizitza nahi duzuna? Betetzen dituzu zure espektatiba propioak, zure exigentziak, ez, zure buruari egiten dizkezunak? Zer ari zara egiten zure bizitzarekin? Zerekin konprometitzen zea? Zein auto egiten dituzu? Zeren aurrean posizionatzen zea, ez? De julio escucho a los niños jugar en esta ciudad donde todo está en su lugar. El viento se esconde por si lo quiero salir a buscar. Si insisto muy fuerte hasta puedo leer el mar. Cuánta tierra muerta para ti, cuánto pueblo muerto para mí, para que pueda vivir así, que yo pueda vivir así. Todo el esfuerzo me pregunto dónde estará aquel que si usamos todo mejorará. Nuestros barcos zarpan hacia tierras que bombardearán. Aquellos que huyen mueren en el mar. Un
ropa me pregunto de dónde vendrá. Mi comida se pudre mirando a sus madres rezar. Otra especie extinta, me pregunto qué sentirán aquellos que se quedaron con su lugar. Cuánto pueblo muerto para ti, cuánta tierra muerta para mí. El mundo no es un buen lugar. El mundo no es un buen lugar. El odio no es un buen lugar. El mundo no es un buen lugar. Bueno, justo karta honi pixka sarrera egin behar diogu ere, bere justiziak baduela bestetik izaera soziala noski, eta esan dugun guztia oso lotuta dago, ez? Izaera sozialarekin hemen daukagu, gehiagotan aipatu dugu, baina Christie Road dugu oso tarotista interesgarri bat, aktivista bat da, kubatar migratua, Nueva Yorken bizi da, bueno, ez da guraso diren migratuak. Eta irudikatzen du askatasunaren estatua, Nueva Yorkeko askatasunaren estatua, nola hain urruti dagoen, jendearen hain urruti ez, beraien gainetik eta askatasuna dirazten, eta irudionetan ikusten dugu jetxi dela bere pedestaletik nola baita esateko, konstiente egin dela jendearen errealitateaz, gehiengoaren errealitateaz, eta manifestazio batean dago jende askorekin batera, bai, eta hor ditugu pertsona musulmanak, pertsona queerrak edo transmaribiboioak, ditugu pertsona razializatuak, eta orduan izaera sozial honekin jarraituko dugu oraintxe bertan. Hain zuzen ere, gaurko gonbidatuak nor antiespezista militatzen du, eta, bueno, nor Euskal Herria antiespezista da, helburu zehatz eta argi batekin jaio zena. Euskal Herrian mugimendu antiespezista indartsu eta koordinatu bat sortzea. Eta nabarmentzea animalien askapenaren aldeko borroka politikoa dela. Gizaki gisa ditugun privilegioi buruz hausnartzera bultzatu nahi gaitu, borroka egin ahal izateko gainerako animaliak baztertzera eta zapaltzera eramaten gaituen sistemaren aurka. Antiespezismoa sustatzeko eta sendotzeko euskarazko edukiak sortu nahi dituzte eta eduki horiek indarrak batzeko asmoz. Justizia sozialaren aldeko jarrera garbia hartu nahi dute, eta hori lortzeko ezinbestekoa da sentitzeko gai diren beste animalien interesak kontuan hartzea. Talde antiespezista eta abolizionista bat da, bai eta transbertsala ere, feministak, antikapitalistak eta euskaltzaleak. Jarrera politiko horiek guztiak beren jardun antiespezistan islatzen saiatzen dira, eta hala azpimarratzen dute animalien askapena justizia sozialerako beste borroka bat dela. Zapalkuntza baten kontrako borrokak ezin baitu beste zapalkuntza bat justifikatu. Hori da, eta hor antiespezismoaren eta justizia sozialaren inguruan hitz egiteko, Maialen Sauez gonbidatu dugu. Kaixo, Maialen, zer moduz datoz? Kaixo, ongi gogoz. Bai, zer moduz oain entzun duzun guztia egin. Super interesgarria iruditu zait, egia esan, neukan ideia handirik, eta horrela gauzak ulertzea eta lotzea, oso interesgarria iruditu zait. Bale, zure lotura tarotarekin oain arte zintzen, utxaren urrengoa. Justu, hortxe. Bale, eta oain hau entzun da, hausnarketarako bide ematen duela uste duzu, aldatu da iritzia? Bai, iritu zait, oso mundu komplexua, ez? Esaten nuena pixkat ez bakarrik, karta hau deskribatzean, zenbat gauza aurkitu ditzazkegun kontzeptu baten atzean, baizik eta gero ere nola elkartzen diren, eta zer esan nahi duen batek bestearekin, eta takitor gogoa piztu zait pixkat ikertzeko.
Motarota bat gaizara hori, Osa, kontzeptuak hartu eta estutzearena, eta bai, oso interesante da egia esan. Eta gaur landu dugun kontzeptua da, justizia zentzu sozialean, baita ere gure buruarekiko zentzuan, eta lehenengo, bigarren parte horri ja begiratu digu, eta zuk nolabaite bigarren, lehenengo parte horri da ez, justizia zentzu sozialean lantzeuko adezetu. Zer da zuretzako justizia? Galdera zaila iruditzen zait horrela definitzeko, baina bai esango nuke, lehen aipatu dituzuen kontzeptu batzutatik, ez, oreka bilaketa hori edo izan daitekela, ez, zerbait balantzatik kanpo dagoenean edo zer tratu desorekatu bat jasotzen duenean, ez, edo hor guk argi daukagu, ez, uste antiespezismotik argi ikusten dela, norbait zaurgarri denean edo erasotua izan daitekenean, ez, hor balantza alde batera dagola okertuta, eta nik uste antiespezismoak alderantzizko ariketa hori egin nahi duela, ez, hori dela justizia guretzat. Ados, eta zuk uste duzu justiziak itxua izan beharko lukela, esan, tradizionalki ikusi dugun justiziarekin bat egiten duzu, nolabait esateko gupidagabea eta bueno, ez, salomonikoa, inkluso, edo tarotaren hausnarketa oain entzun duzula, ez, interesgarri egiten zaizu? Oso interesgarria egin zait, uste dut gertukoagoa dela edo zintzoagoa, emozionalagoa, ez, ikusten duela benetan ingurua, kasuistika, eta ezagutza horretatik hobe egin daitekela justiziaruntz, iritu zait. Benetzako baina hor interesgarria da, ez, pentsatzen zunean, pentsatzen baldin badugu norbere justizian, eta ez, bakoitzak egiten duen hausnarketa horretan, mundu bidegabe batean, eta zuk esan zen, ez, balantza okertu dauka mundu batean, nola aplikatu dezakegu justizia modu itxuan, ez? Orduan, justuak izango ginateke benetan. Bai, guztietan, atortzurekin, guztietan, da super guztien entzuten egin. Galderekin segiz, nor antiespezista gukide zara, eta antiespezismoak argiki lotura zuzena dauka justiziarekin, ez? Lehenik aurre ikusita pertsona askok agian kontzeptuarekin zalantzak izango dituzela, argitu dezakezu apur bat ez, zentzu zabalenean, zer dan antiespezismoa? Bale. Ulertzen dugu momentu honetan, sistema honetan, mundu honetan, animaliak zapalkuntza bat jasaten dutela, eta zapalkuntza hori jasaten duten hainean, forma askotako indarkeriak jasotzen dituztela, ez? Indarkeria zuzena, baina esplotazioa, baita beraien bizitzaren kondizionamentu guztia, ez? Eta azkenean ez direla beraien buruan jabe, gizakien erabilerarako daudela, eta nik uste antiespezismoak hain justu hori borrokatzen duela, ez? Askatasunaz ari garenean, eta batez ere herri mugimenduetatik askatasunaz hitz egiten dugunean, kontzeptu hori ere zabaltzea eta noraino zabaldu nahi dugun konsideratzea, ez kasu honetan animaliak barne hartuz. Bale, orduan, nik hor iten den hausnarketa handia da ez, askotan pentsatzen dugula, eta inkonstienteki uste dut ariketa bat delaiteko ez, jerarkia bat dagoela animalien artean ez, eta gizakia askotan gaina inteligentzia erabilita itzakia bezala ez, beste animalien gainetik dagoela, eta justo zuk esaten zunez, antiespezismoak jartzen mahai gainean da, igual gu ekosistema honen beste elementuak, eta ez gaude besteen gainetik edo ez dugu ez, besteen parean lehentasunik. Azkenean hori argudio antropozentriko bat da, gizakia lehenengo guztiaren gainetik, eta logika horrek ere gero beste borroketan eta eragiten du, ez? Zein lehenengo galdera hori ja arriskutsu iruditzen zait, animalien kasuan gertatzen da, eta inkluso orain esaten zenuna, ez? Esatearena gaitasun ezberdinak dauzkatela edo ez dauzkatela, hori ere kapazitista izan daiteke, ez? Oso. Beste gozat daitan entzun izan dena da, zer, animaliek asambleak dituzte ere bai, ez? Honiko ditut entzun. Zentu basakiri batzuk ere. Asko entzuten ditugu. Bai, ez, adibidez ez, intersekzionalitatearen lanketa egiten denean, batzuk erabili izan dute intersekzionalitatearen irudi horretan,
privilegiatua gizakia eta ez privilegiatua animalia ez gizakia, ez? Eta orduan, karo, horre zabaltzen den eztabaida ez, hortik handatoz komentariak, en plan de, baina hortarako, osea, hau aplikatu lezateko baitare, edo zapalkuntza egiteko ulertu behar da baitare zerren zapalkuntza, eta justu igual animaliek gizakiek, ezin dute hausnaketa hori egin, eta hortaz, ez daga zentzua honek, ez? Hau da, como klasiko bat. Eta, como, hostia, kritika hori zer egiten da, porque da, como super oinarrezkoa zuk esan duzun bezala, ez? Como, hostia, ja galdera bera problematikoa da, galdera horren abia puntua ulertuta soikan, ez? Edo, ez? Kontuan izan da. Hor da, zer egiten da horrekin, horrelako argudioekin? Ba, a ber, ez da kontu erresa, zen nik uste guzti hau azkenean oso konplexua dela eta katetutako harreman asko daudela, baina hasieratik animaliai agentziak entzeko ohitura izugarria daukagula. Osea, animaliak ez daukatela inungo gaitasunik kanpokoa ulertzeko edo munduan eragiteko. Eta gauza bat da, asanblada bat ez egitea beraien artean, eta besteak nik uste dela oso argi erakusten dutela zer ez duten nahi. Ez? Eta hor ere badagoela nahia, badagoela desira, badagoela alderantzizkoa, iesa edo, ez? Edo erresistentzia. Eta hor ja neurtzea antolakuntzarako zenolako gaitasuna daukaten, bueno, igual pertsona guztiok ere ez daukagu eta elkar laguntzen gera, ez? Eta elkartasuna hortik dator. Gaina hori bada elementu bat animaliekin gertatzen dena, osea, animaliak ez animalituzu zapaltzen eta, bueno, seguntaz animali, porque hor baitare uste oso zabala dela, pero ugaztun askorekin sortzen dira segituan aliantzazko harremanak. Nik horrekin flipat nun, ez naiz joatzen nun entzun, badakit, Judith Tiral. Eramantzun Judith Tiral ezagutzen zu? Bai. Judith Tiralek eramantzun animali exotikoen veterinario bat, naturan uste dut jentzula lana, eta tipuak esplikatzen zuen batez ere belarjalen artean nola sortzen dien aliantzak. Eta igual tximuek txibatzen dietela zebrei lehoia datozela. Eta holako gauzak, eta nola, eske daukagu mundu, azkenean, lehen esaten eginen, ez? Animalia munduaren ikuspuntua da erabat antropozentrikoa, eta gero gainea, noski, heteropatriarkal hau da, ikusten duguna da beti dominazio harremanak, ikusten duguna den guztian heterosexualitatea, eta orduan hori ez dela baieztatu alizateko, lehenengo egin behar duguna da, argi eta garbi hori ez dela frogatu. Bestela, beti esango dugu, ez bine hemen dominazio harreman badago, ez bine hemen harreman heterosexual badago. Eta orduan, gainetik kendu behar dugu, ez, etengabe ikuspuntu hori. Bai, gero, bestetik, oso lotuta antiespezismoarekin veganismoa daukagu. Ni vegano naiz, eta askotan jasaten ditut, ez? Komentario, uste dut, badagoela antiespezismoa kontzeptu bezala igual ez da ezaguna, baina veganismoarekin esango nuke oso lotua dagoela ez jakintasuna. Askotan jendeak ez dakila zer den veganismoa, ez? Edo asoziatzen dula dieta batekin, zaintzearekin, osasunaren gatik askotan esaten dizute, nik alko eski asko zer betengo nintzatek, eta, bueno, eski igual janditzaket ez dela kasua, janditzaket patata frigituak gauero, eta ez dut zertan osasuntxu izan behar vegano izateagatik. Eski, de hecho, ez te baleko, osasuna eta veganismo ez da. Horregatik, osea, nahi dudan esan da, ez du zertan lotuta egon behar, ez? Orduan, veganismoa definitu posible diguztu labur, eta bueno, lehenago definitu labur, mesedez. Vale, bueno, veganismoa definituko nuke, antiespezismoaren ideologia daukazun ainean, osea, animalien alde edo animaliak erasotzeari utzi nahi diozun ainean, igual kriterio hori zure bizitzan ere txertatzea, zure egunerokoan. Eta nik uste batez ere uste veganismoak daudela gaur egun, eta alde batetik izan daitekela dietaren kontua, zer kontsumitzen dugun, zerrez, boikota ezakitze tokiri edo markari, hori izan daiteke bat, kalte ekonomikorako ero antolatua izan daiteke veganismoa. Niri iruditzen zait zaila dela, kapitalismoa hor dagoen bitartean, borroka ekonomiko baten bidez zer aldatzea edo. Baina bai uste dut, veganismoak balio dezakela gure buruarekin zintzoak izan, eta animaliekin harremantzen garen erak ere aldatzen duelako gure kosmobizioa, ez? Nola baita esateko, orduan, gustatu zailen justiziaren kartazari zinatenean, esaten zen dutela, azkenean justizia ere dela zure buruarekin zintzoa izatea, jakitea zer egin nahi dezun bizitzan, zer egiten ari zaren, zergatik, eta veganismoak honi erantzuten diola, ez? Osa, nik animaliak beste modu batera ikusi nahi baditut, eta beraiekin beste modu batera harremandu nahi badet, normalizatzea beraien gorputzetan egiten den indarkeria, ez? Deskonpentsatzen naula guztiz. Nire bat ados. Niretzako askotan, urrengo bandera jaurretik, askotan gertatzen da, ez? Ni
gero hitz egingo dugu pixkat zure zeak zeintzu dien, ez? Pixkat hurbiltzeko antiespezismora zeintzu dien zure klabeak edo ikusentzunezko edo irakurtzeko zeak ez, sakratuak. Bino uste dut askotan gertatzen dela, ez ni hasi nintzen veganismora autua egin nuen kauspiraz ikusi ondoren, osea, bueltakanen bilen lehenago eta horrela, bino datutan ikustea eta kuantitatiboki ikusteak nahi impacto handia sortu zian, eta izan zen, nahi dut esan, hausnarketa lehenagotik bazegoen, bino izan zen, bueno, ja, bai? Eta zuk esaten duzuna da, osea, autu horrek gero ekartzen duena da beste ez, kateatzen dira beste hausnarketa batzurekin eta hasi nun ibilbidea pentsatzen norantzko batean joango nintzela eta oso ez bestelakoa izan da azkenean. Eta uste dut zentzu horretan oso garrantzitsua dela eta oso lotu dagoela justiziakin. Bai, ados, guztit. Vale, hori, ja, metxek nolaite eman dia oin, baina nola eritsi zinen antiespezismora? Horrela lehenengo urratsa edo maila pertsonalean, uste izan zela nire inkoherentzia ikustetik, nola baita. Osa, ni praktika batzuek, animaliekiko praktika batzuk gaizki ikusten ditun, tauromakia izan daitekin bezala, edo larrua janztea, edo eta hor nebilen, ez? Osa, horren aurka bezala, baina pues, igual itxi gabe edo. Eta noizbait nire inkoherentzia hori seinalatu ziaten, esan ez, nik larroa jazten dut, baina zuk jan egiten dituzu eta esan, egia da eta gainera ez da behar, ez? Eta ez da behar horrek uste dut dena aldatzen duela. Osa, posible bada minik egin gabe bizitza, zergatik ari naiz mine egiten. Eta uste horrek intziala klak bat bezala buruan, eta horra hasi nintzela igual nire forma pertsonal horiek aldatzen edo. Eta ja beste jende bat ezagutu nuenean antolatua zegoen eta borrokan militantzian zegoena, ez? Ikusi nuen bigarren pauso bat edo beharrezko zela, veganismotik haratago edo zela animalien alde egitea aktiboki. Osea, justizia hori edo bilatzea, ekitea, eta ez bakarrik nire burua aldatzea. Ze, justo hori ez, esan dezu justizian elementua, eta uste hori oso tema politikoa dela, eta ez horremeste emozionala, eta jende asko lotzen du hau beti, nik gertatu izan zait, nik ere ikusi nuen konspirazi, eta izan zen gauza traumatiko bat, eta ere baita ere jendea gerturatzen denean veganismora askotan da hortikan, ez? Como tristuratik eta empatiatik, karo, horrek behar du nolabait minbre politiko batzuk, zeren bestela emozio badauka zerbait oso polita dela intensia ez bizitzak ez duela, gero eta ere etorre bezala juna egiten dela ez. Eta hori ez alima dezu nolaiteko minbre politiko batzuekin egituratzen, segituan etorre bezala juna egiten dela, eta bai, egon zaitezkela hilabete terdi veganoa izaten eta ero juna egiten dela ez. Orduan, beira politiko hori aipatzen duzu ez, eta orduan badauka zer ikusi duzena justiziarekin eta ez etikarekin. Elementu, zentzu politikoan izugarrizko eralaketarako tresna bat da. Bai, iruditzen zait, hain justu hor dagoela gakoa, batez ere, adibidez norren lanean, ez? Osa, uste dut, inpaktuzko emozioak bilatzea izan dela mugimendu internazionalak edo erabili duen teknika, eta guk argi ikusi dugu sakondu behartzegoela oinarri teoriko horietan ere, egituratu nahi baginen herri mugimendu bat bezala, eta argudioak eman nahi genizkien bestei ere, gure bestekidei ere. Bai, guk hemen dakagu, edo igual ere pedrada da. Bino, Mariluz Esteban ezakit ezagutzen zuen bere lana, eta, maitasunari kritika oso potente bat iten dio, ez? Beak esaten duen gauzetako bat da, ez dela mugimendu sozialik egon, maitasunan oinarritua izan dena. Eta adibide bezala jartzen duen bakarra da, maiatzeko plazako emakumeen borroka izan daitekela, igual maitasuna oinarri duen borroka bakarra, ez? Dena askotan gertatzen zaiguna da, ez? Borrokekin maitasunarekin asko lotzen dugula, oso ikuspegi maitasun zentratua dugula, ez? Gauzen inguruan, eta uste dut antiespezismoan bereziki ez lotzen dela asko animaliak maitatzearekin eta beraiengatik egitearekin, ez? Orduan, niretzako hemen ez, zuk ikusten zu, niretzako, ja, aipatuko toldez aurretik ez, niretzako trampatia da ez, maitasunean lotzea pixkat egoitzek esaten zuen bidetik ez, oso ezimeroa izan daitekelako, hasiera bat izan daiteke, batzutan, engantzatzeko, bino animaliekiko maitasunean lotua egotea antiespezismoak uste dut ez, oso ibilbide motza daukala. Bai, azkenean konsistentzia edo galtzen dugu horrekin. Ez zainbeste, batez ere ezin duzulako oinarritu
hainbeste sujetu edo hainbeste izaki barne biltzen dituen borroka bat, zure maitasunezko konexio horrekin, ez? Ze, bueno, milaka animalia daude esplotatuak gaur egun, ez ditugu ezagutuko inoiz, eta beraz maitatzea nahiko konplexua iruditzen zait. Eta gainera, lehen esaten zuen nuena, ez? Espeziaren arabera ere gertutasun sentsazioa oso ezberdina da. Orduan, maitatzeko gai izango geran animalia horiek izango dira gure antzekoenak direnak, edo gertuen sentitzen ditugunak, denboraz, eta bar. Eta orduan ez da posible izango horren bitartez igual zabaltzea kontzeptu hauek beste sujetu batzuetara. Orduan, bai, iruditzen zait, maitasuna herramienta oso ona izan daitekela, adibidez, beste espezietako animali batzuekin bizi garenean eta maite ditugunean, ulertarazten dizkigutelako gauza asko. Osea, konexio horrek ikastera eramaten gaitu, interesatzera eramaten gaitu, algaitu konektatu gauza pila batekin, eta orduan oso baliozkoa iruditzen zait. Eta aldi berean beste militanteekin, ez? Ere maitasun harreman horiek indartuko du gure borroka eta gure antolakuntza, baina aldi berean ikusten animaliekin daukagun harreman horrek egituratu behar duela beste nunbaitetik, eta ikusten asko erabili diela empatia edo inkluso batzuetan nola dau, como iaia karitatetik edo sapena hortik, ez? Eta niri interesgarriagoa iruditzen zait, igual elkartasunaz hitz egitaiekiko, ulertzea zer gertatzen zaien, eta hortik bilatzea ere zentzua. Ez, ulertzearen, eske justo hor, beste movida bat lotua, gizontasunari lotua, iruditzaik izaki daukaula como behar bat gauzak ulertzeko, gauzak egin alizateko, eta agian batzuan ez dugu ez da ulertu behar da, hau ez egin. Ez da egin behar, ez da goza daukigun hau egitea, ez? Adibidez, ez dugu zertan ulertu nola funtzionatzen duen animalik akabatzeko hiltegi batek, ulertzeko hor dago lezuarezko sufrimendua, eta igual hor ez dugula zertan egin baditugulako gaitasun teknikoak inor esplotatu gabe eta inor akatu gabe kuelikatu izateko, ez? Eta gaitza hor ulertu, da eski igual ez dago zertan, nik ez dut ulertzen, ez da egit, egunero erabiltzituten hainbat gauza eta egiten ditut gauzak elementu edo teknologia horiekin, ez? Hortaz, batzutan, igual egin kaso, jende bat izaten da biena, igual bestera eta bizi barko binakela, 11 arrazoi direla medio, eta badituzue 11.000 arrazoi, ni veganismoarekin, eta nik etortzen nien ez veganoa. Oraindik. Behan bada, ideia multzat, eta oraindik bai, zeren zurekin asko itzen izan dut ontaz, eta egia asko, nire ez veganoa izatearen atzean dagona da, ideia pila bat akumulatuak, zailtasunengo dian, dietalatu barko ez zaizer, diela nolaite aldatu behar duten hainbat edo ez, 11 gauzoien artean beste bagaiago hortaz, eta ez diote ematen edo igual ez diote etortzen handikan, nire biztan daukan izaera, como ez, guztizko eraldatzai hori, eta sinisten dut, teorikoki, baina gero pauso mata gehiago guztan zait, eta hori, esatez zintzoki, eta guztiz galtu dute aria, guztiz. Bueno, nik pixkat lotzeko Mariluzekin eta hola izten dugu. Vale. Hemen niretzako Mariluzekin bueltatuta gainea da, badaola klabe bat dela, ez, maitasunaren inguruen hitz egiten dugunean, eske justizia da beste balio bat adibidez, justizia bueltatuta, oso garrantzitsua dena, eta justizia batzutan lotuta egongo da maitasunarekin, eta beste batzutan ez. Eta justiziak ez du balioa galtzen maitasunarekin lotuta ez dagoelako. Eta uste dut beste gauza batzutan ulertu dezakegula, ez nik gorrotatu dezaket pertsona bat, bino sozialki eta kolektiboki ez da ulergarrienik pertsona bat gorrotatzen dudalako pertsona horri min egitea, ez, beharrez denean, edo berdin zaitez, joan gaitezke muturreko ekintzetara. Orduan, ez dakiz zergatik animaliekin hau gertatzen denez, eta askotan, ez, baina nahi zait importa, ja, eskeza zuri importa zizun, ez zaizun importa, ez? Claro. Beste zerbait, arago doan zerbait da. Noski. Orain bai, hartu eta aria. Lehen esaten egiena, berez galdu eta aria. Bai, ez dakit, ez galdera bakit nondi joan, ez ulertzearen kontua. Eta ulertzearen kontua dela oso movida antropozentriko bat ere bai, ulertu barret, eta eski igual imarteguna gauza batzuk egiteari utzi eta listo. Ulertu gabe ere, edo empatizatu gabe ere, esan hau ez da justo, listo, jazta. Baina galdera ni joa, Maialen, Bob Torresen Goseak akabatuak liburuak aleretu berri dezue, orain 2023 bukaeran. Jatorrikoa inglesez da, 2007an argitaratua, eta orain zuek itzuli eta azala egin diozue, euskaraz argitaratzeko. Zergatik liburu hau, zergatik orain, nola sortu zen ideia, eta zer aurkitu ezake jendeak liburu horretan?
Vale. Gure taldearen helburutako bat izan da euskarazko material antiespezista sortzea, ze hori dut zaigu oso interesgarria gauzak gurera ekartzea eta gure hizkuntzan kontatu ahal izatea ere, orduan hori izan da beti erro bat, ez? Eta hori hasi ginen bilatzen zer nahi genuen kontatu, eta liburuntara iritsi ginen beste askoren ostean, ikusita agian oraintxe genuen panorama politikoa edo ikusita beharrezko zela antiespezismoa azaltzea guk nahi genuen tokitik, zela azalpen politiko eta ekonomiko horretatik, ez? Orduan, badaude guk baina indar gehiago dauzkaten plataforma eragile animalista internazional kapitalistak normalean, eta guk beste ikuspuntu bat sartu nahi genuen hor, argudiatu eta benetan euskal antiespezismoaren oinarri batzuk eraiki, ez? Osea, guk mundua ulertzen dugun moduan, beste espektro askotan, antiespezismora ere aplikatu. Eta liburu hau aurkitu genuenean iruditu zitzaigun ez dela agian erantzun guztiak ematen dituen liburu bat, ez da ez gaude hasieratik bukaerara ados kontatzen den guztiarekin, ere bere garaian idatzi zelako, baina oso baliozkoa iruditzen zaigu Bob Torresek egiten duen ariketa hau, ez? Ikustea animaliek nola funtzionatzen duten sisteman eta zertarako eta zer etekin ematen diot horrek sistemaren gurpil honi, ez? Osea, azkenean animaliak ere faktore bat direla sistema hau indartzeko eta desbentaia handian jolasten dutela hontan. Orduan, beak azaltzen duen modua iruditu zitzaigun oso interesgarria. Gero beste antzeko referentzia batzuk ere badaude, baina hau ikusi genuen eta 824 argitaletxeak zeukan gaztelerara kaleratua, eta beraiekin elkarlanean egondu gare baina gehiagotan aurretik argazki liburu bat atera genuelako aterpetuak izenekoa, eta aukera ikusi genuen liburua editatzeko, eta esan genuen, bada garaia, ez? Aurrera. Eta hortxe garri ginen. Jo, esan zuen eritikan pixkat zaila da norbait konbentzitzea intarte txikian, bat igual interesa piztu zaio, eta galdetu nahi genizun, zer gomendatuko zenioke gaian sakontzeko da ikusentzunezko materiala irakurtzekoa. Noski, denek mesedez irakurri Bob Torresen goseak akabatuak interesa baduzue, baina horretaz gain. Bale, nik uste azkenean pertsonaren arabera ere gauza hauekin era oso ezberdinean konektatu daitekela, azkenean gai potentea delako, ez? Baina, lehenengo, esango diet norren web horrean sartzeko, mesedez. Eta nor.eusen euskeraz jasotako informazio asko ikusi dezaketela, eta baita 824 argitaletxeak daukala oso bilduma polita, oso anitza, geroz eta gauza interesgarriak ekartzen nahi diela, eta horietako bat niretzat izan da veganismo estxuriari ematen ari dian espazioa, eta badago autore bat, apko izenekoa, eta hitz egiten du beltztasunetik edo nola ulertu beraiek jasan duten animalizazioa hori, ez? Eta nola harremantzen duen animaliek pairatzen duten egoerarekin, eta hor zezu bi egiten dituen iruditzen zait autore bat espektakularra, eta baita hildorretan jarraituz badaude eragile batez ere gazteleraz irakurri nahi duten entzat, askotan galdetzen digute guk gazteleraz behar den da, orduan beste batzuk gomendatzen ditugu, eta ontarako dago eragile bat, batez ere Kolonbian jarduten duena, Zeala izenekoa eta Animales y Sociedad aldizkaria kaleratzen dutena, eta hauek hitz egiten dute veganismo popular deitzen diotenaz, eta da veganismoan ikusteet era ez kapitalistan batean ulertzeko modu bat aurkezten dutela, ez? Eta nola herrigintzatik bertatik zein planteamendu dauzkaten eta dauzkagun, eta gure egiten ditugun ere, ez? Eta gero ona itzuliz edo, gomendatuko nuke euskal talde antiespezistak lokalean ari direnak jarraitzea, adibidez animalistak Bilbon, Zaunk Iruñan edo Iruñerrian, eta ikustea gutxi gora bera hemen zer egituratzen ari den, ez? Ni neria eramateko, Oiartzunen badaukagu talde antiespezista dela Aia, Askaitzank animaliak. Hoi berria da? Ez da inberria, ja baditu, eta izan dituzte behaien gatazkatxoak. Bai? Bai.
Bai. Ah, vale. Bueno, berdin da, baina ez du kontatuko. Degol beste batean ekar berko ditugu. Salseito. Baina, bueno, bai esango Vale. duguna da, gomendio bat intzigutela abestien inguruan. Jarri beharko genituzkela, abesti osuna jartzen ditugula. Ah, bai, egia Hau, da. egia da, Esan dute. ez gara Bai, asmatzen. jendeak esaten dugu. Eta esan ziguten agian pues, jarri genetzakela ez, pues, YouTubeko kutsatxoan edo beste nunbait ze kanta jartzen genituen. Eta saiatuko gara, batzutan denbora oso larri gabiltza, baina saiatuko gara pasaizkiz guztun erreferentzia guztiak nunbait jartzen Bai. zuentzako irisgarriagoak izateko. Eta hori esan dezula bestia, maialen bukatzeko. Abestitxo batekin itxineko unuke saioa eta zure eskatu nahi zu. Emango zenuke edo jarriko zenuke abesti bat saizteko. Ba, nik apalatxaren lotura pozoitxua jarriko nuke. Vale, zerbaitatik bereziki? Ba, bueno, abesti hau, ni bere garaian horren horretik askekintza eragilean egon nintzen, ez dakit ezagutzen dezuten, dela Donostialdeko talde antiespezista, eta egin genuen gurean dokumentala, dela Euskal Herriko festetan animalien erabileraren inguruko doku bat. Eta egiten ari ginela, esaten eginen, honek abesti bat behar du, osea... Eta orduan, palatxarekin jarri ginen harremanean, uste dut kaleratu baina astebete lehenago, en plan, sos abesti bat behar dugu ontarako, Zeona. begiratu zigun Vale. oso gaizki, pasa zuen oso gaizki, eta azken egunean grabazio estudioan ginela, etorri zen abestiarekin, eta edan zen, bai, hau zen. Eta Vale. niretzat, bueno, ez dakitan irudiak ikusten ditudalako, edo konektatzen naulako pila bat, garai hartako lanarekin, baina iruditzen zaita abesti bat superpotentea, duela ja urte batzuk egina. igual- 2018an, ez? Bai, Hori da. eta azaltzen duela oso era ezberdinean edo animaliekin dugun harremana gizarte bezala. Bai, Ze baina polita. Euskal Herrian dako harreman oso estua. Bai. Ez da pakuntazko harreman oso estua. Hortaz, mi esker gaurkoan gure etortzeatikan, Maialen, Zuei benetan oso gonbidapena. apreziatua. Mila esker. Eta hemen txez zaituztegu apalatxerekin eta apalatxeren lotura pozoitxuarekin. Hausnartuz noa inguruko dirudi naizelaren partaide itzik ez duen langile utxa ez argirik ez mamirik duen funtsa lana eta izerdia ere kontu. Gure lotura gaiz madarikatua zure pozadan ere infernua zuen festak bihurtu dira hiletak isiltasunak ez dizkutatzen begiek adierazten dutena eta guztia noren erruz noren onura gura arteko aska dezagun korapiloa doluaz baitako estrutura harreman bortitz pozoitxua
betiko gatibu izango gara. Maitatu zaskatzen ez bagara. Zer balio du gure izanak, bestea maitatzeko gai ez bagara.